Arratsaldeon, senatari Jaun-Andreok. Alderdi Popularrak gaur aurkeztu digun mozioaren kontra egotea ezinezkoa da. Zailtasunekin, Landin Andereak aurkeztutako zailtasunekin, bat gatoz, erabakiak hartu behar diela eta urgentziaz horrekin ere bat gatoz, eta sektorearen eskariak hartzen ditu mozioak eta horrekin be bat gatoz. Arrantza sektorearen egoera jasanezina da. Euskal Herrian tradizio handia duen sektorea izanik, behin eta berriro kofradiek transmititzen digutena da errentagarritasuna bilatzea ez dela batere erraza. Orain arte zailtasunez beteriko sektorea zen belaunaldien arteko erreleboa, estoken mantenimentua, efizientzia energetikoa, prezioak finkatzeko sistema edota prezio minimorik ez egotea, espezie ezberdinetan kuoten kudeaketa sistema bera bebai ezintasun edo zailtasunetariko bat da, hamaikatzo zailtasun eta aurrerapausu eta irtenbideak eskasak. Eta bideragarritasun arazoei erantzun orduko gasolioaren prezio igoera eta garraiolarien gelditzeak arrantza sektorearen egoera larritu du. Euskal Herria Bildurentzat baita diseinuagatik eta baita alimentazioan arrainak duen garrantziagatik funtsezko jarduera da arrantza. Horregaitik gobernuaren esku hartzea beharrezkoa da eta neurri eraginkorrak eta lehenbailehen hartzea eskatzen dugu. Alde batetik urgentziazko neurriak behar dira eta gasolioaren prezio gorakadaren aurrean irtenbideak behar dira eta garraioaren geldialdia gaindituko duten irtenbideak ere lehenbailen behar dira. Bestetik, diru laguntza mantentzea beharrezkoa da sektore honetan. Arrantza egiten jarraitu ahal izateko bajurako flotak. Eta zentzu honetan, zen paraudian agertzen diren krisi egoeratan aplikatzeko mekanismoak aktibatuko dituztela iragarri berri du ingurumen komisarioak eta posten gara. Gobernu kontrol batean, orain dela urtebete gutxi gorabehera, Planaz ministroari eskatu genion kontu bat da eta momentuan ez zela posible esan zigun, baina oraingoan ematen du posible izango dela krisiaren larritasunagatik. Danok dakigu, arrantza sektorearen krisia zoritxarrez ez dela bukatuko naiz eta orain urgentziazko eta beharrezko neurri hauek aplikatu. Beraz, proiekzio luzeagoko neurriak ere hartu beharko dira eta horretarako eta Europan gure flota behar bezala defendatzeko ministeritzari sektoreko ordezkaritza guztiarekin biltzea eta hauek entzutea eskatzen diogu. Euskal Arrantzaleen egonezina handia da eta merezi du euren eskari eta euren beharrizanak entzutea eta irtenbideak bilatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, senatari Andrea.